lortu zer puntutan den zuzen ukitzailea horizontala eta idatzi ekuazioa. Bueno, begira, hemen egin behar duguna da, funtzio hau daukagu, eta gertatzen dena da, funtzio honetan zenbait puntutan zuzen ukitzailea horizontala dela. Eta orduan, egin behar dudana da, lehenengo eta behin puntu horiek aurkitu. Eta ondoren, puntu horietatik pasatzen den zuzen ukitzaile horizontal hori kalkulatu. Orduan, hori egin ahal izateko, lehenengo eta behin gure dodana da zuek ondo ulertzea zer suposatzen duen zuzen ukitzailea horizontala izateak. Eta horretarako irudikatu dut hemen alboan dagoen grafiko hau. Vale? Grafiko honetan ikusten duzue funtzio hau, asmatutako funtzioa, fx, eta zehaztu dut funtzio honetan puntu hau, x_0 puntua. Eta ondoren irudikatu dut puntu honetatik pasatzen da zuzen ukitzailea. Eta ikusten duzuenez, zuzen ukitzailea hau da horizontala. Bueno, zein da zuzen ukitzaile honen ezaugarri bereizgarria? Bere malda dala 0. Vale? Horizontala danez, bere malda da 0. Eta begira, puntu honetatik pasatzen da zuzen ukitzailearen malda 0 baldin bada, funtzioaren deribatuaren balioa hemen ere 0 izan behar du. Jarriko dugu hemetik, deribatuaren balioa puntu honetan x_0 deitu deutzagu, beraz x_0 puntuan izan behar da 0. Bi balio hauek bardinak izan behar dira. Zergaitik, ze puntu batetik pasatzen den zuzen ukitzailearen malda eta puntu horretan funtzioak daukan deribatuaren balioa berdinak direlako. Vale? Hau aurretik azalduta dago teorian. Orduan, zelan aurkituko ditut zuzen ukitzaile horizontalak dituzten puntuak? Egingo dugun izango da, deribatuko dugu funtzioa, eta gero deribatua berdin 0 egingo dugu. Eta horrela aurkituko dut ze puntuetan zuzen ukitzailearen malda dan 0. Hau da, dan horizontala. Orduan egingo duguna hemen izango da hori, lehenengo deribatuko dugu funtzioa. Vale? Deribatzen dugu funtzioa, eta funtzio hau deribatzeko erabiliko dugu zatiketaren araua. Izendatzailean x berbi eta zenbakitzailean 2x bider x ken x berbi gehi bat bider bat. Jarraitzen dugu pixka bat garatzen, geratzen zaigu 2x berbi ken x berbi ken bat, zati x berbi. Beraz, geratzen zaigu x berbi ken bat, zati x berbi. Orduan, orain egin behar duguna da, deribatua berdin 0. Orduan hartzen dugu, deribatua x berbi ken bat, zati x berbi, berdin 0 egiten dugu, eta orduan geratzen zaigu x berbi ken bat, berdin 0. Beraz, x berbi berdin bat, beraz, x berdin plus minus bat. Orduan, kalkulatuko ditugu puntuen balioak. Atera zaizkigu bi puntu, horrek esan nahi du bi puntutan gertatzen dela zuzen ukitzailea horizontala izatea, kalkulatuko dugu puntu osoa. Orduan, ordezkatuko dugu funtzioan minus bat, eta ordezkatuko dugu ere bai plus bat puntua. Orduan, momentu bat, ordezkatuko dugu funtzioan, jatorrizko funtzioan. Orduan, izango da minus bat berbi gehi bat, zati minus bat. Orduan, honek ematen du minus bi. Beraz, hau izango litzateke minus bat, minus bi puntua. Eta, kasu honetan, izango dugu bat berbi gehi bat, zati bat. Beraz, bi. Beraz, hau izango litzateke bat, bi puntua. Orain kalkulatu behar ditugu, puntu hauetatik pasatzen diren zuzen ukitzaileak. Badakigu orduan ezagutzen ditugu puntuak, ezagutzen dugu ere bai, edo badakigu puntuetan malda izango dela 0. Zuzen ukitzaile horizontalak dira, orduan bere malda izango da 0. Orduan, puntua eta malda hartzen baldin badugu, eta zuzenaren funtzio orokorrean ordezkatzen baldin badugu, izango dugu minus bi berdin 0 bider minus bat gehi n. 0 bider minus bat, desagertzen da, beraz geratzen zaigu n balio duela minus bi. Beraz, gure zuzen ukitzaile horizontala izango da i berdin minus bi zuzena. Beste puntu honetarako, bat bi punturako, badakigu malda ere 0 izango dela, eta orduan zuzen orokorrean ordezkatzerakoan geratuko zaigu bi berdin 0 bider bat gehi n. Beraz, n berdin bi
beraz gure zuzena izango da I berdin B zuzena. Vale? Horrela geratuko litzaiguke. Puntu honetarako zuzena izango litzateke I berdin minus B, eta puntu honetan zuzenekitzailea izango litzateke I berdin B.